Bueno, Arantxa Manterola, kazetaria, erretreta hartu berria, eta urte luzez, besteak beste, Usurbilek nahi ditugu elkarteko kidea. Hasteko, eskerrik asko, gure gonbitean hartzearren. Ez da zer. Bueno, nahuaren 25. urteurrenaren aitzakian, Kafe Garaia izeneko atalago abiarazi dugu, eta gonbidatu guztiei lehenengo galdera hauxe egiten diegu, ez? Nun zeuden, zu duela 25 urte nun zeuden, zertan ari zinen, 1986an? 86an. Ari nintzen lan aldaketa bat egiten, nolabait, ni Herri Batasunako liberatu izan ditzan urte luzetan, 86an utzi nuen, eta utzita berehala buen pastorrean sartu nintzen gozerreban, orduan dispertsioaren kontrako txandakako gozerre bat zegoen. Eta gero, handikan, begira, egin nituen 3 hilabete herriko errolda egiten. Usurbilen, bai, udalak egin zuen herri errolda, nizbenka urtea, ez da gizan bat urtean behin egiten duna. Eta, bueno, 3 lagun ginen, baina oso ondo etorri zitzaidan, zen nola kanpoan bizi izan nintzen 11 urtez, herriarekin berkontaktu bat izatea, jendearekin leheno ezagutzen dituenekin, ezagutzen dituenekin, nahiko zuzeneko lana izan zen da oso polita. Bueno, egin eta Gara egunkaritako kazetaria ere izan zara, esango nuke, nik ogibide hori ezagutu zaitut behintzat, da, kazetarion artean, eta adin bat dugunok, ez beti entzun dugu marmar bera, ez, papera euskarri gisa hiltzorian dela, ez? Egia da gaur egun pantailari pegatuta bizi garela, baina paperekoak oraindik pisu handia du, ez da? Ze inpresio duzu? Nik usten dut gero eta gutxiago duela, baina desagertuko denik ez nuke esango, baina izango da igual selektiboagoa. Irakurle selektiboagoa batentzat. Ez dakit, paperak egin ditu bere frogak egina ditu eta paperak irauten du. Eta oraindik asko eta asko juten gara hemerotekak begiratzera, nahiz eta orain dela 2 urtekoak izan da paperak ematen duelako zilegitasun bat. Gero dago belaunaldien kontua, jendean nahiago dula ez bakarrik egunkari bat, baizik eta liburu bat berdin, nahiago du fizikoki heldu eta irakurri. Baina, bueno, digitalizazioaren kontuak eta sareak eta hori danak hor daude, ja, hemen dauzkago, orduan, saietze zina da. Bueno, paradigma aldaketa hori, ez, digitalizazioaren oso denbora gutxian eman da, eta bueno, orain, neurri handi batean sare sozialei esker, edonor izan daiteke igorle, edonor da informazio iturri, edonor da igorle eta emailea azken batean, ez? Eta zentzorretan informazioaren jari egia da horizontaldu eginda, ez? Baina baita ere ugaldu eta inkluso nahazpilatu ere, ez? Orduan, testuinguru hori izanik, informazioaren alorrean behintzat, pentsatzen oraindik kazetarien funtzio oso importante izango dela, ez? Nahiz eta digitalizazioa gailendu edo gailentzen joan, kazetariaren funtzioa importante izango dela, batez ere egiazkotasun hori bilatu nahi duenarentzat, ez? Funtsezkoa, erabat. Zen informazio asko egotea ez du beti esan nahi komunikazioa dagoenik, ere? Nola esango nuke, bai, zu izan zaitezke, kazetari izan gabe, berri baten iturri. Baina berri orokor bat danean, igual zure etxekoak esan dezakezu, edo zure kuadrilako zerbait. Baina berri orokor bat, hainbat plano, ez dakit, publiko batean egiten direnak, behar du kontraste bat, behar du azterketa bat, behar du bilaketa bat, behar du seriotasun bat, eta hor da kazetariaren zer egitekoa. Eta hori zoritxarrez gaur egun, ikusten dugu informazioak, nik akotxen artean jarriko nituzke, informazioa zer den eta zer ez den benetakoa,
bolo-bolo ibiltzen dira saretan, hau beste atzo bertan gauean, lagun bate bidali zidan, olako bideotxo bat, argazitxo bat zen, emakume bat, Arabia Saudian zehatu dutena, ahorkatu edo lepoa moztu ziotena, edo ez dakiz zer. Eta da, bulo bat, fake news bat, dabilena, jasen nion bere, badabil, 2 urte eta erdi, hau, bueltaka eta bueltaka, hori ez da egia. Baina, bueno, hori igual izan ziteken gauza impactante bat, baina egunerokotasunean ere ikusten dugu, eta oso erabilia dira, maltzurki erabiliak ere bai, zoritxarrez, zenbait berri, kakotzen artean, iturririk gabe, eta ikusi ditugu izugarrizkoak. Populismoak erabiltzen ditu horiek, orduan, kriterioa izan behar da. Eta kriterio hori, ez dakit, ez dute, igual eskoletan erakusten da, baina norberak ere izan beharko luke berea, pixka bat bereizteko zer izan daiteke gauza logiko bat, azteko, logiko bat, eta bestea zauzer esaten zuen, hau ezin da izan. Batzutan sorpresak izaten direlako, baina kriterio hori usten dut ahaztu iten dugula tresnak baditugu, informazioak bidaltzeko, baina ahaztu iten ditugu, eta errez irenzten dugu ematen diguten guztia, errezegi. Hori arriskutsua izan daiteke ere. Bai. Eta paradigma aldaketa horren beste albokaltea bada, nik hori sare sozialetan detektatu daukat, ez? Euskaldun asko bertaraz aritzen direla, ez? Hau da, kalean, lagun artean da, euskara modu, ohikoan, naturalean egiten dira, baina gero, sare sozialetan bezala asko erdera jotzen dutela, ez? Petxetet horre ere beharko dala erakargarri egin, ez egin nola edo tresnak berak euskaratuz eta egiten dira, baina badago, ez? Kezka hori kazetarien artean eta esango nuke jendartean, ez? Bai. Bueno, gertatzen da nik uste, kanpoko gauzak beti erakargarri izatez eskigula ez dakiz zergatik, ez? Gure garaian, ez ziren oaingo medioak ez da bat, gure gazte garaian, ez da nahi zen, gure garaian bagadaula. Baina beti jotzen genuen, jolin, ez dakit, talde inglesak diskoa batera dut, ez dakit zer da, erakargarria egite zaizu beti kanpokoa. Are eta hainitogarri gure gaztetasun garaian, hainitogarria zen atmosfera horretan. Baina badago beti kanpokoa gehiago valorizatzeko joera hori. Nik uste hain dena den, badaudela ere tresnak eta euskara ere ez dagoela garai hartako mailan. Baina, igual globalizazio hain globalizatua da mundu honetan ere, jarioa izugarria da. Orduan, jario hori da gehiago erdaldun mundutik dator. Erdalduna izan daiteke espainola, frantsesa, inglesa edo amerikara berdin zait. Eta orduan, izaten da joera hori, baina nik uste pixkanaka idala jendea eta batez ere gazteak, zeren berei dira gehiago erabiltzen dituzela tresna hauek, ez? Ari dela pausotxoak egiten, erreklamatzen, ez dakit nortasun ikurroiek gordetzea, ez dakit .eus izan daiteke bat, orain ere ez dakit Netflixen eskatzen dituzte jartzeko euskeraz zeak, aurren bakarrik ez, baina filmak eta jungo da, baina lan badago egiteko horre, eta batez ere jabetzea, aurrena jabetzea, eta, arro egotea, gutaz, eta gure hizkuntzaz. Hori da funtseskoa, zeren beti gu gaude egoera larrian besteekin konparatuta, beste hizkuntzekin konparatuta, orduan, harrotasun punti horrek egingo izu erreakzionatzea, eta nik uste, pixkanaka ikusten ditut, zantzu batzuk, optimista naiz alde horretatik. Oso, behar da, optimismo pixka bat. Bereziki gara hauetan, ez? Zuzenean edo zeharka, pandemia batek eragin digu denoi, eta hortaz ere galdetu nahi dizugu, ez dakit maila personalian edo etxean, nola eraman dezu hau guztia, ez? Inoiz ezagutuako zerbait izan da, ez?
itxialdiak edo maskarillaekin ibili beharra, edo lagun gutxi batzuekin bakarrik, gertukoekin ezin elkartu, ezin bidaiatu, nola eman dezu guztia? Bueno, deno bezala, altzen bezala, baina ez dakit, bueno, maila pertsonalian ez zaigu zorionez inorri izan dugu familiko batzuk gaixotu zirenak eta bueno, familiko ez zuzenak, baina bai nahiko gertukoak, baina bueno, hola zuzenean ez dugu izan. Baina tokatu zaigu ere egotea itxialdia orokorraz aparte, gero itxialdi kuarentena edo deitzen da horretan ere. Hasieran asko zehatu nintzen, igual ezan oraindik jubiletzeko atean nengoen eta notiziak nahi nituen eta egarri bat daukan eta hor pasatzen nituen ez dakitzen bat ordu eta Frantzian ze esaten dute eta ze pasatzen da honekinan eta bestean eta konturatu nintzen, hilabete eta erdi barru, burua jaten nahi gehiagi honekin, beste horrekin angustiatzen ari nintzela. Eta, esan, segituko eta informatu da, baina ez goze honekin. Eta hor pixka kontrolatu nintzen. Baina bestela, zer esango izuz pandemiatik, ez gera hemendik atera, sekulako kontraesanak daude, erabakiak hartu behar dituztenen artean, gestioan netzako penagarria da, eta segitzen du izatea penagarri, txertoarekin ikusten egia, baina neurri batzuk ulerte ezinak izan direnak, eta adibidez esaten zigutenean, musukoa ematea ez da beharrezko, tontokeri bat da, eta handik hilabete batzutara ezinbesteko. Ez zaiguzu, ez dago aski, musukorik, eta edo egintzazu etxean, baina ez gaituzte heldu bezala tratatu. Oain, gu ere, oroar, gizarte zela batzutan ume asistitu batzuk izan gara, eta umeak barkatuko didate. Asistitu batzuk burugabeak eta pentsatzen duguna gure norberaren ardura besteak hartuko dutela. Eta azkenean bizitza zuria da, eta ez presidente batek edo ministro batek esaten duen arabera. Eta zentzu horretan, ikusi ditut ere elkartasun keinu politak, pixka bat asko postu nindun hor hemen gazteak eta nola antolatu ziren, gazteak eta ezain gazteak gure biligina, pixka bat, bakarrik gartzen ziren pertsona ideika, ez bakarrik sentitzeko, elkartasun sare horiek, eta esan, oraindik gizarte honetan gehatzen da, hor badago ere indako zerbait, badago azpian, eta horrek asko postu nindun, baina gero egia da, oso luze jotzen nahi da hau, eta ziurtasun ezak dira, zeren, txertuarekin gertatzen da, bihar ez dakizu, emango dizuten, zein emango dizuten, hau nadan, bestia nadan, eta kontraesan asko. Eta mezu oso traketzan, nik uste gestioa agintarien aldetik, ez bakarrik Espainikoak, ez bakarrik Euskal Herrikoak, ez bakarrik Frantzekoak, oroar izan da bastante kaotikoa. Hasieran uler daiteke, zen hau dana entzako berria zen, baina gauza batzuk ezin dira ulertu. Musukoa mendin eman behar dugu eta iparraldea juten zera eta inorkalean, ez dakit. Hala da, bai. Bueno, hilabeteko azken ostiralean, Euskal Presoen eskubideen aldeko elkarretaratzea egiten da Nikaragoa plazan, eta beste herri batzuetan ere egiten da, ez? Etxeratek antolatzen egin ditu, orain sarek, baina Usurbilen, denbora luze batean, Usurbilen nahi ditugu elkartea zen deitzailea, ez? Eta horrek egitezun, ezberdin beste herriekiko, hemen zegoen elkarte horrek antolatzen zuelako, ez? Orduan, igual polita litzake azaltzea nola eta nortzuk osatu zuten Usurbilen nahi ditugu elkartea eta zer helburu zituen. Usurbilen nahi ditugu elkartea sortu nuen 2008an. Baina egia zen etxerateko talde lokala. Zergatik eman genion izen hori, eta gainera elkarte bezala antolatu ginen, erregistratu eta bar.
Garai hartan, gentozten Euskal Herrian hainbat ilegalizazio, alderdi, egunkarik itxi, eta izan zen nolabaiteko hamarkada madarikatu horretan. Eta bazegoen susmoa ere, besteak beste, etxerat zeniden preso eta euskal preso eta errepresalatuen familien elkarteari ere egingo zietela eraso. Orduan, esan ziguten, komeniko zela behar bada, talde bezala antolatzea, talde propio bezala antolatzea herrietan. Eta hola sortu den Usurbilena ditu, baina nolabait esateko izan zen zerbait behartua eta administratiboki pixka bat bereizteko, baina guk beti etxerateko kide izan gara, eta etxeratekin funtzionatu dugu, eta etxeratek egiten zituzten batzarretan, bileretan parte hartu dugu berdin. Dena dela, esan beharra dago, ez dela etxeratere atzetikan beste askotik, ez da gauza bat berria zertzen dana. Edan du beste atzetikan zertu zenetik. Ministerien aldeko batzordeak... Etxerat bea ere sortu zen oain dela 20 bat urte, eta 10 urte lehenago zen zenideak, eta zenideak eta gureak iparraldekoak batu zirenean etxerat sortu zen. Baina horren aurretik ere, zeuden gestorak, askatasuna, egon dira errepresaliatuak, egon dira bere zenideak, egon da jendea eta lagunak, eta herritarrak elkartasuna edo beren eskubideen alde lan zen, eta orduan egon dira elkarte desberdinak, baina orain sare dago azken urtetan, sare dago... Hori izan behar, aurten etorri da aldaketa ez, Usurbilen ere orain sare kantolatzen ditu elkarretaratzeok, baina ez hori bakarrik ez, ikusten zaio beste dinamika bat, ze urtean zehar ere antolatzen dituzte, ezakit, mendi, martxak, krosak, ezakit. Ez dirudi errelebo huts bat denik edo, igual ala da, ez? Bueno, pixka bat erreleboa da izan da, ez? Egia da Usurbilen nahi ditugu, gero, elkartasun mugimenduak ere izan ditu eraso asko, eta herrira bera, adibidez, ere ilegalizatu zuten, eta, en fin. Baina, eta azkenean Usurbiko zenideo ginenak, norbait genua preso edo exilioan edo, biltzen ginen eta bai egiten genituen ere beste, ez bakarrikan azken ostiraleko zera. Gure lana zan ere, bai defenditzea gure zenideon eskubide urraketoi salatzea, jakinaraztea, gizartea bizka bat astintzea horiek ekiditeko, eta baita ere gure zea propioak, gure zenide bezala gure eskubide propioak ere. Eta, elkar laguntza bat, noski. Baina, horrein bat ekimen egin ditugu, baina, Usurbilen gertatu da gauza bat, lehenengo aldiz, eta da, zenideri gabeko, zuzenean zenideri gabeko herria geratu zaigu. Horrek esan nahi du, ja errepresaliatu politiko kartzelatuak edo ez ditugula. Ez ditugu bihartik aurrera. Ekainaren 19 aurrera ez ditugu izango, hobeto esan da. Zen, orduan Patxi eta Olatz azkeneko Usurbiliko presoak kumplituko dute beren zigorra erabat, orduan aske izango dira. Beraz, egun bateko kontua izango da, baina... Eta, sare ere, bada pare bat urte hasi zala bere ibilbidea egiten, gizarteko esparruekin eta bar, eta esan genuen, ez daka zentzurik ere, zeniderik ez egon, eta beharko lukete beraiekin beti elkarlana oso zea izan dugu, oso gertukoa, eta beraiek hartu zuten testiguen olabait azken ostiraletakoa, baina, klaro, ez da bakarrik azken ostiraletakoa, eta Usurbilen zorionez balin baditugu ere momentu honetan preso eta islaririk edo deportaturik, Euskal Herrian 2010 geratzen dira oraindik. Olako egoeretan. Zenbat gelditzen dira? Presoak 210 eta usten dut exilioan beste
beste 35, zifrak seguru ez dakizkit, eta deportazioan ere beste dozena bat geratzen dira. Orduan, bueno, hori ere, eta beren egoera jakinarazteko, eta gauzak konpontze aldera jartzeko, sarek ere egina asko du. Ez da bakarrik, zenideok noski segituko deula, bueno, zenide horiok izango dugu. Baina badago beste gizarte esparruak ere hortan laguntzen duna eta elkartasun oso erakusten duna. Bueno, hontaz ari garela, ezakit kausa-efekto dan edo ez, baina etaren armagabetzarekin batera, badirudi espetxe politikan ere aldaketa batzuk ematen ari dira, baina, akaso nahi baino mantsoago, ez? Baina ematen ari diren sensazioa dago, zein impresio ez duzuk? Nahi baino mantso eta behar baino mantso. Berandu, baina beti da zerbait. Egia da, espertzioaren politika izan dela eta segitzen du izaten oraindik ere odol ustuketa bat, zentzu askotan. Eta aspalitikan gauzak nolabait errazki esaten dut, lege arrunta hartuta konpontzia zeudenak, orain nahi dira pausotxo batzuk egiten. Claro, zu balin badakazu zure zenidea 1000 kilometrora, eta 40 minutu bizitatzeko egin behar dituzu 2000 junetorrian, kartze malin badute gertuago 300 kilometrora, aldea dago. Baina, galdera da, eta zergatik ez dituzte ekartzen Euskal Herrira, directamente. Hori betiko kontua. Zergatik nahi mantxo, eta zergatik batzuk bai eta bestiak oraindik ez. Hori da politika. Arrazoi politikoan gatik da. Orduan segitzen du izaten presoen gaia, segitzen du izaten. Ez persona bakarrik, hizlari batzu badaude, behar bada etorriko liratekenak beren herrietara, eta juten dira bere espediente juridikoa nola dauden ikustera, eta ez diete ematen informaziorik abokatuei. Eta mantentzen dituzte beti bizirik, orain dela 40 urteko kontuk, edukitzeko karta hori, jokatzeko momentu batian. Eta presoak karta bada. Estatuarentzat karta bada. Oraindik orain ez? Oraindik orain, eta orain, igual gehiago ikusten ari da zenbat karta dan, zeren orain dagoen Frantzian eta Espainian dauden gobernuek behar batzuk badituzte, laguntza batzuk behar dituzte politikoki, beren politikako aurrera emateko, eta nahiko begistakoa da zergaitik noen sozialistak hasi diran gerturatze horiek ematen. Kasu batzutan Euskal Herriera ekarri dituzte, baina gehienak baina gerturatzean geratu dira. Begistakoa da. Bueno, represaliatu politiko ez egia. Eta horren arira, Noauaren bekadeialdi bat baliatuz Usurbilgo memoria represiboa liburua plazaratu zen 2002 urtean, eta zu hor buru belarri eritu zinean. Liburu horren lanketan, zer diren gauzak ez, liburu hori informazio iturri bilakatu da, eta euskarri garrantzitsu bat Usurbil 1926 memoria taldearen zat, ez? Zu ere hor voluntario gixari zara nean, ez? Horretet hartu baino. Beti zerbait alotu behar. Zaki nola ite. 2002an baino kontu eta informazio gehiago jaso daiteke oraindik, pixkat zertan ari zarete, edo zertan datza pixkat memoria talde honen zera egina? Oain dela, 20 urte egingo nunean zera herria badaki, zuk esan desun liburua, etzan espreski gerra garaiko kontuak eta jasotzeko baizik, eta ja, igual, 70 hamarkadatikan aurrerakoak, geratu zen 2002an, beste 20 urte badaude kontatzeko hortan ere. Baina, esaten genuen, hau ez da etorri zerutik, horrela bum. Hau da zoka luze bateko beste... Eta orduan egin genuen ikerketa pixka bat, orduan baziren oraindik bizi ziren udari ibilitakoak, jende nagusia, eta hori,
Eta hori genuen lanketatxo bat, eta, bueno, pixka bat azaltzeko jendeari, hori, nolabait, lehen esan etena, hau zegoen da hortikan, hau. Gatazka honen sustraiak... Hori da, hori etzan ondo zehatu eta orain hau eman du. Eta hor bai testigantza desente eta bildu genitun, dokumentu baino gehiago testigantzetan zehatu ginen. Datu zehatzak eba zenbat fusilatu, zenbat espetxeratu... Baina egia da, ala izan ere, horrela ikerketa nolabait esateko tekniko, akademiko bat, baizik eta asko... Liburuaren lehenengo atala, zan. Hoi da, etzan ere liburuarena, baina, bueno, hor topatu nituen gauzak, orain ja, zoritxarrez ezin direnak aurkitu edo kontrastatu, zeren pertsonoiak ja hil dira eta jun dira. Baina, bueno, nik uste dela eta leku askotan hori igual berandu, askotan esaten da, bilobek egiten dutela, Aiton Amonen historia idatzi eta tartekoak hor, bueno, gero ikusi behar dela gerra zari izan zen, gerra zibil bat zer dan. Eta, bueno, hortikan udalan, bueno, badago talde bat udalarekin armaretan jarri zana, eta hori ja ikerketa bat egiteko abneko sakona, eta hortan ari gara, gero voluntario lanetan ari gira lantzen, eta, bueno, testigantzak orain, gehiago dira, jasotzen ari dira testigantzak, 3. batzuen gatik. Zuzenekoak, ja, apenas, daudenak ume txikiak ziren ordu. Baina, bueno, ateratzen ari dira gauzak ala ere, harrigarriak, harrigarriak. Eta jende asko, familiak ere, oraintxe jakin dute, bere aitonari hau, edo bere osaba bat, hau basazala, eta harrituta geratzen dira. Ez da bazakiten, baina oraindik beldurra zer dan, ez da ja beldur bat beraiei zuzenean zerbait egingo dietela, alegia garai batean frankismo gorrian izan ziteken bezala, zerbait esan da beraiek izango ziala hor zigortuak, baina da beldur sozial bat nolabait izango genuk ere. Zeren, gerra zibil batek hori dauka. Anai-arreben arteko iskanbila gogorrak, oso gogorrak, eta, karo, zuk esaten duzunean bai halako familikoak, eta orduan familiak herri berean eta bizi dianean, eta orduan jende batetaka beldur soziala hori eta esaten dute utziko dugu. Baina egia da, gehienak nahi dute jakin, eta topatzen ari garen jendea oso lagungarria izaten ari da, zeren kontatzen dizkigute. Gero datuak zaila dira kontrastatzen ere, zeren memoria, bakizu, memoria oso subjetiboa da, eta norbera gordetzen du, igual gertaera berbera izan, baina batek gordetzen du modu batean eta bestean. Eta hor bat dokumentuak eta asko laguntzen dute, gutxienez bi edo hiru itur behar dituzu kontrastatzeko, bai, horrela izan zen. Eta bestela beti utzi behar duzu omen hori jarri behar, baina oso interesgarria izaten ari da, lanketa, nik uste gauza politatako dela. Bueno, bizikidetza aipatzen da garai hauetan, azken urteetan, eta hori lantzeko bidean, maiz reklamatzen da, eta baita oso bidean ere, ez? Bestelako giza eskubideen urraketak ere eman direla, ez? Ez zaizu iruditzen igual lagungarria litzakela ere giza eskubideen alorrean izan diren beste urraketa horien memoria egitea, edo, ezakit hor, gogora bezalako fundazioa ari da herri gauzak antolatzen, erakusketak, hitzaldiak, omenaldiak. Nola ikusten duzuzuk gai hau eta bereziki fundazio honen zeregina, ezakit denbora izan zuen hori jarraipentxo bat egiteko? Bueno, ni uste memoria kontuetan aspaldi argi daukat, batez ere horrelako konfrontazioetan, alde guztietan egon dela sufrimendu bat hori dena jaso birko liratekela. Besterik ez bada, datozen ere lan haudia jakin ezaten zer dan konfrontazio politiko bat, zer ekartzen duen. Eta behar bada, ea ikasiko duten, ez hankazartze bereak egiten behintzat. Baina, zoritzarrez usten dut, hori dagoela oraindik orain,
Funtzean dago, gatazka gerrako kontua orain nolabait onartzen dan bezala, ja normaltasun batekin. Oraindik konflikto politiko bizirik dago. Oraindik daude arrastoak, oraindik daude presoak, oraindik daude min asko dago, alde guztietan. Eta hori jasotzea, zaila da, bizirik dagolako, hasteko, bizirik dago, oraindik gordinegi dago. Zaila da, baina aldi berean beharrezkoa nik horretik esaten dut. Adibidez, ni gerrako kontutan baino gehiago, nahiago nuke lehen esan dako liburuaren beste 20 urteak egitea. Zen hor bagaude bizirik oraindik generazioak hori bizi izan dugunok. Noski, lehen esan eta bezala ere memoriarekin, batzuk bizi dute modu batera, beste batzuk bestera. Hor egon behar du bilketa bat denetarik. Zaila da egitea, hola esatea, hau hola da. Hola izan zen eta punto. Hola izan zen, eta hola, eta hola, eta hola. Bai, ze poliedrikoa da. Poliedrikoa da. Eta gogorak, poliedro baten alde bat da, niretzako. Alde bat, egiten ari da bere lana, baina nire ustetan Madrilgo gobernuak usten dion neurrian. Zen, ikusten baizu, bi adibide jarriko izkizut. Oraintxe bertan, ari dira, 78tik aurrerako indarkeri polizialaren biktimen lege hori kostatu dena 4 urte edo mutilatuta ekarri duten legea, errekonozimendu bat edo jasotzeko polizia gehiegikerietan urte egiten egin zirenak. Baina, zuk aurkeztuko ez hori, baina seguruna, badakizu ezin dezula inoren kontra ju, ez da egongo, igual batzuk egiko dute halako laguntza bat, baina pentsatzen du, igual hildakoa dituztenak eta horrela. Egin behar da, nire ustez egin behar da, nahiz da ez euki, aitortza bat, nik uste, eta aitortza soziala bat badago, baina ez da egongo beste... Aitortza instituzional bat. Bai, baina ez da egongo erreparazio txiki bat egongo da, baina ez da egongo gehieik ere horien egilei ez ari ezarri hartatuko. Orduan, ja, erren dagoen bezala biktimen artean, adibidez, ez hartzea, dispertsioak hilditu nama 6 zenide. Orduan, zen nahi esatea. Nik uste, konfrontazio politikoa egon dela eta dagoela onartzen denean, eta horren arrazioak onartzen denean, hainbeste eskatzen zaian ezkerra abertzaleari suelo etiko eta holako gauzak, baina inongo problemarik. Hori onartzen. Hemen kalteak eta minak denak eragin dute. Denek eragin dute, eragin ditugu, ez dakit nola sartu baina. Nire ustez da ardura orokor bat, edo ez dakit nola esan, gizarte honek beguna, baina ez bada onartzen muina eta irabiltzen baldin bada bata bestearen kontrako arma bat bezala, zuk hau egiten duzu, baina gero ez duzu hau egiten, eta nizurekin juteko hau egin behar duzu, ez goa, senyora. Orduan, egongo dira, egon beharko dute, bakoitzak bere kontakizuna edo, baina globala zer lortzeko muina da onartzea, hemen konfliktoa da, eta zoritxarra eman gaituna konfrontazio politiko eta politikotik dago. Hildakoak, zaurituak, torturatuak, jendea indarkeritzela. Baina onartu behar da muina. Eta ez erabili, nahi baldin bada, egia edo egia erlatiboa ere izango da beti, baina bintzat, eta batez ere, datozen belaunaldiek ez dezaten gauza bera egin. Favorez, baina ez da india favorez esan, baina ez dakit. Bueno, maizeko urdu irizten nahi zaigu, eta noari buruz ere galdera ematen badizugu, ze Euskaren normalizazioan eragiteko ere sortu zen, ez da, noa kultura elkartea, 25 urteotan, Dabide gisa paperean ez ezik, sarean ere ari gara, elkarte bezala kultura arloan, baina aisialdian gero eta gehiago ere, eta alare biztan da lan asko dagoela egiteko, ez? Baina zuk, 25 urteko ikuspegia duzun aldetik, zure ustez noguak zer du faltan edo zer du soberan?
Azteko nik uste Nobauak eman diola herriari, halako herri kohesio bat, ez dakit nola esan. Herri izaera edo nortasuna edo pertenentzia nahi desuna, Nobaua ja txertatua dago. Etxe askotan. Beste batzuk igual ez dute beste irakurriko, baina egia da, Nobauak dago, gure sukaldetan dago. Gero zer hobetu, zer kendu, zer jarri, adibidez, nik, esango dezu igual, dala atzera behirako, eta igual da nire memoriako obsesio hori, baina igual herriko paperian adibidez jarriko nuke horri bat edo, noiz benka amagostero edo ez dakit, horri bat herriko bat txoko baten historia, ez dakit, zergatik daude mugarriak, horregako mugarriak hor txoko aldean, edo etxe honek zer, edo familiarek zer, edo ez dakit arbolzarra hau nondik datorren, pixka bat herria ezagutzen juteko zeren. Edo inkluso historikoa izan daiteke, zeren hemen ikusten dugu kalea Etxebeste jauna, Etxebesteenak kantaren gatik nahiko ezaguna da, baina beste hau netortzen zairazu zergaitik. Ez? Olako gauzak era nahiko naturalean nango liratzeke, horretxo bat noiz benka. Eta gero ja digitalean, badakit igual hori medio falta dela, medioak esaten dut, bitarteko pertsonalak eta horrela, baina batzutan iruditzen zait bideoak luzegia diala, editatu inbien dira. Umeak dantza egiten dutenean, inaute egiten da hori, zatiak erakustea ondo dago, baina 20 minutu dantzan, pixka bat luze egiten da egiratzeko. Hori da, baina, bueno. Editatuko dituko orduan. Apuntatu. Ez da izute zertan kontuan hartu dira, baina. Ez, kontuan hartuko dugu, bai. Bale, eskerrik asko tarte eskaintzeagatik eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei.